Bai, eskerrik asko, egia esan oso pozik nago. Postu honengatik, 50 kilometro klasiko karrera oso gogorra da, eta normalean eskiatzai esperimentatu gontzat da. Eta horre otea ez, ozta 30 postuaren inguruan nire kriston poza ematei eta jarraitzeko indarra emateit. Bai, nire ustez asko zobea ez, izan ditut karrera txarrak, onak, baina azkenen hau izan da hobena netzako, ondo sentitu naiz, materialekin bai ez ditugu izan arazoak gaur, osea pozik eta nire ustez emaitzak hobegoak dira txositikoak baino. Bai, azkenen tokatu zait atzetik aurre aitea karrera, eta pixkat bakarrik gelditu naiz karrera erdin, baina bueno, azkenen buelta arte ona izor 30 postuaren inguruan, eta horrekin gelditzen naiz. Bai, lehenik eta behin rekuperatu, 50 kilometro hauek oso gogorrak izan dira, eta bueno, ja hurrengotan pentsatzen, 4 aste intentxo eta denboraldia bukatzeko.